Eta bai lagunok ikusten duzuen ez nago bakarri gaurkoan. Hasi gara, bai. Kaixo lagunak, guardion arratsalde on denoi, eta hemen gaude orain honetan zuzenean, Spankshokekin. Ez dakit ondo esan dudan izena, pero me la trae un poquito. Nago jolatzen Nicolas. Ondo, joan komentatzen niko kontrolatzen duan bitartean, teorian, zuzenean gaudelako. Teorian. Baina ez nago ziur. Igual odoka delay pizkatxo bat, eta orduan... Hain bide dizut indikazioa. Bai, lasai, orain non hartzen du, segundutxo bat. ¿Qué es esto? ¡Nol! ¡Nol! ¡Ah! ¿Y por qué nol? ¿Y por qué bai? ¿Y por qué nol? ¿Y por qué sí? Onartu, eman segundu bat, Lau... Loka presadi. Ez dauka. Zuzeneko mobidak dira... Ez dauka bizitza soziala. Neu gutxiago, lasai. Berriro galdu du? Nola hoteliteke hori posible. Joko hau ez ikustatzen. Sí, va, nada. A ver... Desde cero. Fuera. A ver, zerotik egingo dugu hobeto. Teorian, beste gune egin nuen bezala, egin nuen zuzeneko, baina Twitchetik kontolatuz eta ondo atera zan, pero torpe gutxo nahi zenez gero. Vale, perfecto. Iragarkitzoa dekogu du, orain, vale, bordun teorian, ondo doa, vale, segundu bat, iragarkia pasatxago, bueno, segundu bat, hogeita maz segundu, iragarkia pasatzeko, konprobatuko dugu entzuten zaigula, eta horren ostean hasiko gala, vale? ¿Me estás hablando a mí? Bueno, unibertso osoari. Bueno, ondo. Gogoratu, 3 edo gehiago bagaude zuzena ikusten, osea, ni kontuta, hau da, 3, nirekin 4, zuzenean bizarra moztuko dudala, vale? Hori ikusi nahi du nik da, Non ikusi aldizut? Twitchen, baina zuri jarri aldizut Skypeetik zuzenean nire pantalla, eta listo. Hau kargatzen duen, entzuten nahi zen, entzuten garen. Nola ditzen zen? Eitzen zara Twittera? Twitchen berdin lobotegilean, dena batuta. Itxoin, errazago, egon. A ver, bai, hori da Twitcheko kanala. Ba, espada botua dudala lehen... Ya, carga, ¿por qué lo cargas? ¡Carga! Vale, listo, vale. Txote, neiz den ondo doa. Gogoratu, komentarioak Twitterretik zein, Twitchetik mugikorretik joango dez konprobatzen, Twitterra goratzen bat noiz nozean baita ere, beraz zuzenean hasi jada emateari, emonkaina, jokoari, mesedez. Vale. Ez que ikusten nintzen zure ibilikoa, eta anuntzio bat agertu da. Bai, Twitchek dauka beti iragarkiak ditu. Twitch hortik irabazten, Twitch, YouTube eta eton bezala hortik irabazten du dirua. Gauza da gero, Twitchen ere indezakezula... Berriro galdu du! Kolosala izango da, hau. Orain irudia bakarrik ikusten duzue, bale? Nire aurpegiarekin, nire buruarekin, bale? Orain azten denean kargatzen partida, aurkitzen dugunean eta azten garenean partida kargatzen, aldatuko dut. Beitu, aurkitu duen bat. Zer joango gara behan, beko lerroan? ADP, jamanez nik. Vale. Eta nik berarekin joango naiz de support. Aserekin suposatzen dut, ezta? Bai. Bale, nik Victor. Eta bai, Victor erabiliko dut support bezala. Ke cosas más extrañas. Mundo honetako. Ikusten nahi dizut Twitchen eta atxeratuta dago. Claro. Polita zaude, Zu gehiago.
logiko, deitzen zaio delay. Beti egoten da minimo... Kasu honetan daukat programatuta uste dut 30 segundutako delaya. It's not golden day, it's golden. Oye, eso hace... El mundo de Nolan. Bueno, ¿Tenéis Víctor? Únete a la gloriosa evolución. una chiquibar. Oh. X-Men. Oh, X-Men. X-Men's. Dagor. Empeño bizar potentearekin dagor. Bizar, Dragoi, Napoleón, Skylander. Skylander. Bai, Onda hori. ikusi. Vale, ez gusten jartzen kabroi, ez gusten jartzen zuri webkana erabiltzen ez nezen bitartean. Hombre, ikusten ari dira bi pertsona. Neu eta beste norbet gehiago, bai. Nik, Skylander! nik naiz. Nik naiz Zube ez bakarrik. duzu kontatzen, Osa, izan behar dira beste hiru ajenos. Bakarrik gu. Bueno, eta ziur aski horan izango da, baina, bueno, lasai. Oh, berriro galdu! Kill all people! Bakarrik 71 HP kendu dio. HP. HP Ja, Pavilion! Bakarrik dago 71 HP-an. Ez du gehiago... Hirurogeita hamaika ordenagailu ditu? No. HP? Txistako malo... Illa hoi bat. Itxoin, orain bertxe ikusiko duzu, así que lasai, Dago illa hoi bat. Oh. Captura de juego... LOL, aceptar, League of Legends client... Aceptar... agregar... Hau da daukan mobidak, historian orain ikusten duzu jokoa, vale? Baina ez duzu ikusten dure aurpegia. Alduko dugu, badakizu da. Eta orain, ke ba? Ikusi zen daukate. Capturar... dispositivo de captura de vídeo, aceptar... Aceptatu. Hau eta jarriko dut printzipioz goian eskuman adibidez. Hartu eta jarriko dut printzipioz goian eskumatara eta orain ikusiko dugun ondoan hobeto. Tamaño, borde derecho. Vale, orain ja joko ikusten duzu, Berriro galdu. Ez da posible. Joder. Etxi naiz. Etxi dut. Ja, etxiko dut. Mobilian jolasten... Ja, guztia Ba, da. naiz. Hearthstone eta Pokemon aldi berian egin daiteke, baina LOL eta... Eta katu atakea. Katatak. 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 Bai, Victor Support bezala. Bai, arraro da, baina, bai. Baina. Nautilus. Daukazu ja beste pertsona ikusten? Ikusteko? Ez dut ikusten zure... bakarrik gaude. Badago ja klienta jokoa jarrita eta dana. Nik ikusten ari naiz hemen ja Dizena egin kargatzen dagoela dena, hor Jace hori falta da kargatzea. Nire eskutua, hor, haze jokalari... Ase pro player. Haze pro player. Behan izango ditugu Jinx eta... Nautilus, ziurazki. Jinx ADC, Nautilus Support, hori da. Jinx ADC... Nautilus Support, Rengar jungla, Jace top eta Yaoi No, Jace Mid. mid, hori da. Horixe bera. Ea kargatzen duen Jace horrek eta azten garen partida. Ordenagailu berria beharko dau Jace horrek ere jolasteko, porque, sortuz monetara,
Zaharkituko naiz! Zaharkitu! Ilea urdintzen hasiko zait. Urdintzen? Canas. Salir canas. Ah. Urdintzen, pentsatzen no tiene. Da de urdina bilakatu, ez. Ilea urdintzen euskaraz da que te salen canas. Ah. Prende. Pues me dedico al Angry Birds. Joder, ez dakit zerren zarrago. Venga, hayáis. Carga. Ay Dios, ay Dios, Mamma mia. ay ama, Ama jaingoiko bediketu, mamma mia Italian. Mamma mia, le digo. Robote, please stop. No. Si es que ezin dut musika jarri, ez dira partnerrak etzen didate, eta orduan neu abestu behar dut. Holan coveratxeko bat da, eta ez dute estaika jartzen. Ai. Animo, oieis! Me cago en Dio! La mugitzen, Jode, niko daro eta menetxian... Nau orain, ez du guztiok egunean. Animo, oieis! Mamma mia. Bueno, eta hau da lolak dituen gauzak, hemen kargatzen 5 urte geroago. Tampoco berriro, ikusiko duzu. Ez, ba, me kaguen, segun azalera. Zin duzu galdu. Galtzen baduzu, akatuko zaitut. Galtzen baduzu, akatuko zaitut. Akatuko zaitut zuzera? Hil. Ah, hil. Beitu, uneko egunera heldu da, Jeiz. Ostia. Uneko egunera heldu da. Bada. Acepta el progreso. Vale. Las funciones son más importantes que la forma. Bueno, se dónde cuesta me cago en Dios. Bienvenido a la ruleta del invocador. No. Realizando acercamiento. Skill PES y PES de tu. Bien, sugespetes si tu purs. Dago. Para los súbditos. Franceses dau. Bai, baina, ikusi Nautilus, dago egan egiten? Ematen du edo 18 baina joaten horrelako zehozer. Zergatik itatzen da, hori, dago, igual esen... Bai, dizu. Horrein badoa ondo, lagundu diok, ikusi zion naiz eta. Ríndete a mi diseño. Hemen baino gehiago. Hemen. Ahí va, tío. Soy el primero de muchos. Vale, Erruduna izan da guardua, ikusi dut. Erruduna ez lehenik izan. bueno. Bueno, Ona, tokatu zaigun. eta nik hasi nahi... Ez dakit zer egin dut. Lazo. Porque la mandó Nautilus, 15 que la mandó, no me va Adaptados. Ez nuen, una balaucat.
Soy el primero de muchos. La llave ¡Perdido, Maldugón! es decir, la que... Mejor será que no me toques. Nola Dagolskaraz? Ez, joinak jahenik ez. Igual norbaitek zoro dagoen dio parte TLC mod bat eta jartzen du euskara, joinak jahenik ez dago, momentu. Guk egiten duguna, komunitatean igual noizean lehen, egitenak agutxinaka itak, tuli, eta lan guk terminoak euskara zentzen ditugu, jendea jakiteko. Adibidez, Nik azekulatu nahi ditu. adibidez honen egin dugu, azkenengo egin txapelketak asteatzen, hitz batzuk joan ginen itzultzen, ez, pentsatzen nola itzuli, eta gero igo ditugu komunitatera. Ba. Ze txarto. Txarto hasi naiz. Bai, zerta segundu. Ba. Gero hasi hartzen dut eta ikusiko dute. Zergatik gibil! Ba, bakarrik nagoelako. Kontuz, Jo, gainera, posi bat noka entezen konturatu. Con la mayor eficiencia. La mayor. Gero, igual azaldu zuk egingo duzuna da, abiadura, erazo abiadurara, ez? Edo alde edo nola bat azaldu Sí. pertsonaia nola egingo duzu. Ez eta ateratzen euskaraz. Velocidad de ataque, máximo. Abiadura erasoa edo. Bai, abiadura eraso. Beti bezala. Ba, gizu zer gero iruditzen da metralleta bat daukat. Bai. Gero zu fusila iruditu dugu. Zergatik bat metralleta, omega, rapatapa! Zu fusila, hombre, joseko terminoak erabiltzen. Salid de en medio. Jarriko dugu guard bat, da espada. Hortik. Bai, bai. Bakarra, nahi, da espada. Belur dira, eta belur direla. Komunak eta bizko izan daiteke. Jartuz nahi duzutu. Asi. Nik zerler bota diot. Bai? Ematen bai, Ez du... Zuakatu. Ha muerto uno. Eso. ¿Y ya hoy? Ah, va. Mala. Y ya hoy eta zure erlotu da. Da. Denbora da. Gabonak dira gainera. Ilustratzen gabona. Zergatik. Bai. Inizietik. Pasatu dut! Alde. No! Putu garu segundu bat, Claro. Zer esan duzu? Ez que esan didat oraintxe bertan hartu egin zuten dela jolasa. Orain ondo, pordigi, mesedez alba duzu, hortik jarretzen baduzu komentau. Dago izten normal? Bai, prodigi jauna. Kide hon bat. Kotuz! Abuela. Erru. Verdad. Zeto, prodigi, lortzen bozu beste bi pertson gehiago egotea zuzenekoan. Gero, amaikeran,
Lan bizarra egingo dut. Banaukat anjigukatea. Anjigukat. Ui! Zer gertatu da? Ia grabatzen nau... Nautilus. Ez, bi bere... Gantxoarekin. Nautilus. Bi, ez Nautilus. ¿sí? Jinx, joder. Bien. Jinx. Bi de Victoria. ¡Ah! Hombre, bajatu nahi sortiro horrekin, zintago. Joan behar nahiz bazera, tugu ahora. Nago. Vale, joan nahiz bi momentu baten bazera, vale? Aprobetxatu gure Nautilus ez dagoela. Vale. Komentatu lo dira zu probion moduan zenua edo, zu baina. Badago Nautilus. Vale, orain txenua, lasai. Será puede ser que pat... Hau adibidez. Tengo dugu... Acepta el progreso. Vale, ba, noa, kontuz, joan... Era ziurrera jolastu. Nire bidean nagoela. Ui! Oh, nire mandau! Han dizu? Bai! Hostia, Saiatzen nahi. lase. Ya nintzen nahi zen. Ah! Orai, mirabili beharko dituzu. Baina, ezin dizu. Ah, ez nahi saltzen. Buah, ez nahi zeldu. Cago en la leche. Ondo. Opa, nire akatuko nau bik. Buah! ¿Qué dices, tío? Jinx. Te txarto. No egin behar. Tortu gutxa, naiz. Ez que ez nuen hori behar. Osea... Kontrako da joan beharrean berengana joan naiz, vale? Osea... Ez. Zer ondo hagin, Zotekiru 0, eta Nautilus bi 0. Buah! Daukagu problema. Listo, partida galduta. Venga, surrender 20. Mamma mia. A ver, hobeago badakigu egiten, me cago en dio. Bai. Baina, ez dugu nahi. Dragoian egongo direla, nik uste. Ah, bai, zen dago Nautilus, ja, hori uste nuen neu be. Hori justo pentsatzen. Baina ez dute hori egin, beraz. Dragoia ez da, gora. Bueno, ya nengo dela. Gora datezte, guardeatuko daukate. Corre! Listo. Ondo egon da hau. Elegante. Bueno, bonito y barato. Gaina justu ulti atera zeti eta horren mandiot. Gutxien sakatu dituke, apotu dizke burratxak, hori ja ez dela gutxi. Bai. Eta horrein justari dira horrein ikusten hor. Ondo egon da. Horrein ja ondo egin behar dugu, hemendik aurrera. Ni txeran behar dut segundu batzu, bakarrik, moneda zobat ditut. Zerretan da? Dago haien zinga. Ah, Gure dorra dago ia lehertuta. buah. Zer ondo azten dut buru, zer ondo! Makina, gara, makinoia. Bai, klar. Orain serio Zu bai, zu makina bat, zara. Ke ba, ze bobea guazara, eta badakizu. Ez duzu harrapatu, bera. A ver, bai. Txiste txarrak, Txiste txarretan ez nazterdea. Badakizu. Ikusi du. Harrapatu Jinx. Ezin dut.
Vale, aldut. Ufa! Uaa! Cabroia Nautilus! ¡Mira! LOL! Buah. Buah. ¡Hala! ¡Qué ¡Ay, cabrones! ¡Ay! Daukagu problema txiki bat. Joder, txiki, Sido bakarrik. destruida. Txiki bat. Gesto oso polita zegoen gaur, Bai, zuk uste niko naiz lehen pati orduan jolasten eta normal ikusi dut. Baina orain gesto... ikusten egin polita. Geston hau baino asko ze simplagoa da. Lagunda, Lasai, aldut. Egia esan da Eraula guztiak erdian. Ba, orain guaz, gora. Go bot, vale, itxoen. Analizando acercamiento. Ejecución. Reportase. Daude hor. No. Daude dragoian. Zuk uste? Ez. Akatu dute, akatu. Dago irabazi du. Daude dragoian. Guztiak goian. Con la mayor. Anoa! Venga, Kontu zuzeekin. ezin da nez egin, gane gutxen zuek akatzen duzue. Bai. Ultia aiesen kontra bota dut hor justo. Vale. Hemendik. Eta... Vale, joango gara bera, ikuste. Bueno, Igual lagundu jozu. laguntzen dio. Ja naiz. Ja, ez ere. Ez, ja, zebez, ja lasai, ja etorri azara nirekin. Zagoi egin dut erantze bertan. Listo, gutxen ez torre bat apurtu diegu. El metal es Tu equipo ha destruido una torreta. Vale. Pongo gara erdira laguntzera. Vale. Edo, Jig saiatuko egon. Osa, nik hemen geratuko naiz, baina zu joan erdira lagundu eta holan nik despusatuko dut. Jig saiatuko da pusatzen lerroa. Orduan beraz ziurazki orain joango da. Kontu zibili hemenik, Igual hortik agertzen dela Jig. acercamiento. Ay Dios. Racha del enemigo. Asesinato doble. Bilen naiz hortik. Ni ez nago. Lagundu dio pizkatxo bat. Bueno, gutxienez... Como ya sartuta geratu dela lerroa. Moira da, hiru minera atatzen dizkigutela.
atatzen dizkigutela guztiak. Bai. No. Beldur nau tipo honek. Hombre, Víctor, bat nahi. Las funciones son más importantes que la forma. Hola. Vuestra torreta ha sido destruida. Ahorita, y hori... Geratu erdian babestet mesedes. Ba, Baina kontuz, Hostia, vale, no, bera noa. ezin dut ez, No, bera noa. ezin duen zer egin. Harrapatu didate. Hostia! Que tengo geratzen! No! Nik horre erabili dudara estrategia perfektua. Wow. Nik horre erabili dudara kriston nire burmuina hor lehertu dut estrategietan. Hau. Hau. Ea laurtzen dugun. Con la mayor eficiencia. Laurtzen dugun gutxienez ia puseatzen. Eskatxo bat. Ez dut, bane? Jatuko gara, hobeto esan da. Zer lorra dauka. Lase. Jarri... Hor dago Rengar. Vale. Lase. Rengar dago hemen. Rengar dago hemen. Bai, kontrol, hombre. Vale, listo. Lan kontrolatu dago. Zaitu behar gara nivelak igotzen. Bai. Hostia! Fragila nahi zen. Ez daukan ultia, nabaritu izan da. Oh, kontxa, apatu nahi uste dut. Bai, madre. Soy el primero de muchos. A ver. Salid del medio. Se acabó. Estoy norbait atorrera hortik, Kontu, atxera. Atxera. No. Zerrik. Hor, gutxienez ja mundu ditugu. Nare eman diotu.
Puta medio valió de un mira que con Wow. Observato in now o so. Sí, eso. Ese es Messi Saneu. Justo Ah, es sí, Messi. Vale, el tío su... Destruido una Vale, torre. hondo. Se corre a... Hostia. ¿Cuántos? Yo Rex, me cago en la leche. Pongo en esto, Fear Night Kill Battery a Wemon. ¿Cuántos hay? Ya sé que... Anda. Ha muerto un enemigo. Se acabó. Analizando acercamiento. Buah, salva tu Dios, l'enxaver tan visita, ahí. Vale. Buah, esto te usted no está con el hongo de Indica el camino. Revela. Pusatu, saiatuko gara pusatzen, baina kontu zuri gara. Harry... Kontus. Ya hoy. Para que no la... Ja, baina alanda ere... Con la mayor eficiencia. Kontus. Ostia, kontus. ¡Oh! Esan dizut. ¡Oh! ¡Dejamos de vivir! Acepta el progreso. ¡Por favor! Tengo que ser un dos. Mi héroe es andar, si la Yo! Mesedez, bakarrik ezin dudala. Buah, ahora me ezin dudala zer egin. Joan, Ortiz. Es que ezin dut. La torreta ha sido destruida. Bueno, herida pro player bat izatea. Uy. El metal es la perfección. Hori da pro player bat Sí, izatea. eso sí le viste chasoa. Acción enemiga. Hori da pro player, hor daude, horren daude ikusten, justo. Mira. Zaska, justo hori ikusi dut oraintxe bertan. Salid del medio. Un enemigo es imparable. Buah, hau... Igual surrender bat, Neko avería, txarra. Adiós. Listo. ¿Pero qué hago? ¡Decidítenlo! Se ha reconectado. ¡Huevo! Aquí renca. Ondo. ¡Oh! Muy interesante. ¡Ué! Buah. Soltado, Problema chiviar. Se acabó. Vale. Reducción de enfriamiento 40%. Hori gustoko daukat. Vale, ondo.
Ondo, baina txarto. Baina, baina. Tiene 4 aquí. Baja, baja, y gana. Tener que estar ya un lugar será. ¡Wow! Guau, suerte daukaguta, hostia. Hombre, suerte batekin dena buelta eman alzaio, baina... Ez da erreza, hau. Baina, sorte asko behar dugu. Konton dizten alorraitek, Eitu hila oidean. Gainara, oraintxe bertan az eta bateko guatu bat. Ai. Asesinato doble enemigo. Zerren kontra ezin dugu ja. Bai. Eta ya bai diken dugu. Guztiok Jinxen kontra edo... Lakatu behar dugun lehenengokoa Jinx da. Bai. Bai. Daude dagoetan. Berdin du. Osea, ezin gara den zentratu horretan. Hobet, hori guri denbora ematen gaitu pizka bat farmeatzeko eta hau. Bai, dago denbora. Asesinato doble. Eta gure... Gure ekipo... Ez da inor hil gure taldetik, bai, egia da. Guten zarete zuek gure kontra? Ja hori oso erreza da, Listo. Ez dut ezer esan. Baina besteak pilo bat egin dio. 2000 diru, orain me kagoen, nie. 2000? 2000, 3 kilekin. Kau, guztiak erdizik daude, azkenean, ba... Aio mundua, ni maite dizut, baina... Zaitut. Salbatuko naiz? Ez nahi salbatu. Maite zaitut. Esaten da, ez dizut. Zer? Ditxak. Ez nahi ikasi gare. Arraroa da, normalean, ez aizu... Edo zein aditzarekin ez aizu ateratzen, baina baite jatzen duzu eta baite ateratzen da, orokorrean. Normalean. Tio. Nota mental, ez mentala, orain di. Bai, galneko galduta dago partida hau, Bai. Bora galtzea, ez dauka zentzu asko. Erare duro. Eskatu bat. Asesinato doble enemigo.
esto. Oh. No, mañana, es que no me demora esta última bota que go. No sé, es... Le rendito una dude. Eso es muy duro. O gata por todas la Jinx Ori. Eso es ya inmortal. O sea, simple, inmortal. Vuestro inhibidor ha sido destruido. Hola. Me dejas tirar un urre de podala. Guardatuko dut dirua gauzako hartzeko. Noa... Vuestra torreta ha sido destruida. Erlojo egitera jongo hartzeko jala. Ba, bostuna peoren, bai. Me cago en dio. Eta hendik ez daukat nire kauza... Pues... Bakarrik erasi dut. Noa... Hiru objetu. Analizando acercamiento. Ai, ufa. Ríndete a mi diseño. Aquí, pero bakarrik ikusten dela zure. Zergatik niri... Badakilako irazia zaituela. Listo. Joder, presio, horren gautatzen dut, benetan. Horren ikusten dut aldu gula. Zani... Begira! Vale, nik uste aldu gula. Muerto un enemigo. Es que... badirudi aldu gula. Baina, ondo egin behar dugu. Ni bakarrik ez nahi jaten. Ez que taldean joan behar gara, bestela... Bai, gure... Eske... Aukera, nazorra. Bai, gure azken aukera. Ba, noa. Soy el primero de muchos. Zeta bizitza hori... Pentseko. Bai, baina garen dute... Baina hemen gu bakarrik gero jodik jende gehiago behar dugu. Ufa, hori egin du ikusteko. Jinx. Acepta el progreso. Hostia, Etortzen dira. Etorriko dira guztia. bai. Nik alde egin behar dugu. En verdad. Somos una vez. ¿Entendés que van al dios? Bai. Ha muerto un ¿La aliado. tensión va al dios? Sí, date.
bai. Acepta el progreso. Ostras, latzen nago, benetan. Oh, Mantuz! Cambiar pronto. Punto super. Joder, super. Ufa. Bueno, Bai, lasai. Oh, ya hay un loop. Hemen hautatuko da dena, hiltzen bagaituzte, akabo dena. Bai, etxaren mango diot, joango gara beste parte batera eta listo. Ja, Ha muerto un enemigo. komplikatu egitago jau. bai. Bueno, leheneuko galduta. Something's happen. Horrein aldatuko dugu, zuel beltzez ez ikusteko, hortxe. Vale. Equipo. Bueno, sometimes happen, galtzen dugula, ez da zer gertatzen. Beste partidatxo bat, zenbat goaz? 53 minutu, bai, beste partidatxo bat, gutxi gora bera, zazpitar arte, zazpiterritar arte. Eta honen jongo naiz top azirrekin eta listo. Pixkat ikuste esaten, ezberdin ja. Bai. Markatuko dut hemen top. Taska. Vale, primera. Primeran. Ole. Pilo bat gustatzen zait sistema hau, mugikorra erabiltzea kontrolatzeko zuzenekoa primeran doakit eta zete ordenagailoa kolgatzen ez ezer. Primeran posten hau, sistema hau, erabilari izatea. Dena ordenagailutik kontrolatu beharrean, egiten dudana da zuzenekoa mugikorretik kontrolatu. Deskargatu nuen Twitcheko aplikazioa, orduan mugikorretik kontrolatzen dute zuzenekoa ondo doan edo ez, eta jendea esaten badizio zer ikusten dut zuzenean. Ondo. Eta erantzun dezaket zuzenean hortik. Holan ez daukat, ordenagailuan ez daukat irekita jokoa, programa zuzenekoa egiten eta aldi berean YouTube edo ez dakit edo Twitch kasu honetan irekita ere konprobatzeko dena ondo doala eta bar. Lan karga banatu egiten dut. El mundo en una flecha. Listo, stop. Shurima, vuestro emperador ha vuelto. Y de quién. Garen batekin. Nori izan da lehenenkoa jartzen top? Nik edo, zuk nori agertzen zaizu lehenago? Zuri. Sorry. Zuri. Hazen zaitu lehenengo.
trompa txiki bat da, bueno. Baina batzutan, norbait zuduareko zunan edo, normalean galdetzen zaio taldeari, zeren eta zuri, normalean niri, nik idatzi dara lehenago, nire agertuko zen lehenago nik esan dudala, zeren eta logikoki nik nago bidaltzen mezu, ordu niri lehenago agertuko zait. Baina beste hori igualez, zeren eta ni ordenagailutik mezu hori bidali behar da zerbitzaria eta zerbitzaritik beste jokalariei. Orduan hori delay bat egon daiteke eta izan daiteke ni lehenengo agertzen, baina egitan beste bat izatea lehenago. Horregatik kasu horietan galdetzen zaie. Osea, hau da, nik bidali dut eta heldu da serbidorea eta gero zuri heldu zaizu. Orduan galdetzen da ikusteko ea benetan nik izan naizen lehenengokoa edo bestea. Ea noren mezu heldu den lehenago beste ordenagailutara. Berriro dakago problema txikia. Garen izango dut topen, baina ematen du que es un poquitín bobo, teleporti curar. Eta Wukong izango duzu, ezakit. Nik uste Garen joango dela, Garen Wukong baino normalagoa izaten da topen. Baina begira ze normalean ni joaten naiz topean. Ja, baina orokorrean Garen berez ez da beste lerroetan inoiz eramaten. Normalean, ez dakit gure Garena konturatu den Bai, esan du zen irekin joango da. Esan du support izango dela. Joder, Garen support me duele en el cocoro. Ez dut uste Almirante Rebelde skin hori da supero. Buah! Indret. Joder, lucha. Apai. Konduko dut betaurrekoa, pizkat, Primerakoa da, baina pizkat molestatu egiten dute jolasteko. Ai, honen dena beste kolore batzuekin ikusten dut. A ver. Ea, zelan azirrekin, PvP-an azirrekin jolasten dudan lehenengo aldia da, Abizatu egiten dut. Zan daitekela kriston patata izatea. No faltaba egiten da, jode, gure Garen horren me cago en mi. Carga conmigo, digo carga. Burua jaten zait asko. Kindretekin... Ikusi behar dut zer egin aldu. Nik idearik ez nola jolastu garen kontra. Crash Knight, zelako izeno. Dakarri... Zeun neuta... Azgede nota mairu. Mira Tokai! Oh, asteratoa... Ai, ez dut aldatu itxoin, ez dut aldatu. Txikil da, nahi. Hemen dauka. Beretatzen da. Ez dut aldatu... Zergatik ez da miniziatzen horren jokoa. Horbe? Bai, hemen nago lasai. En Shurima convergen Egin todos los caminos. paloma. Egin duzuak. Itxoin, eman den segundu momentu Los bat, ascendidos. Ez que ez dut aldatu... Bienvenidos a la grieta del invocador. Vale, joder. Eta neukan arte... Kindreden objetiboa naiz. Helburua. 30 Vale, segundos vale. para los súbditos. Solo existe Shurima. El resto es un espejismo. Egin osoa. Garen? Zer dago egiten Garen? Txonin...
zerako dantzatzeko estilo... Zazir. Ese ritmo. No hay futuro sin Shurima. ¡Hostia! ¿Cuántos? ¡Sorpresa! Shurima es mía. Joder, susto de mandil. Normal. Todos los ojos nos miran. Esto es que no... Nadie nos cuestionará. Ikusiko duzu eskata aurrerago. Nire zigotzen dudanean. Jode! Hemen dago Garen, El poder del sol. Kago en dio, gukon horrek salto hoiekin. Kontu zure beharko nahi. Hemen daude bi Garen eta Kindred. El legado de Shurima perdurará. Bai, hemen gukon daukat. Ez nuen espero gukon. Ambition, se está mirando. Jode! Me cago en dio! Kontuz oso ona da, Salto hoiek me cago en Diogenes, utxinote... De la voluntad. Eta multiplikatzen da. Porquillo. Ja. Hain nire garaia. Taska! Ez que nik hasian super komplikatu daukat, ez dudalako... Osa, ateratzen ditut, baina... Ateratzen ditut, baina ezin dut distantzen eraso. Gero ja bai. Orduan pa pizkat nivel pare bat igo arte. Baina adibidez ja, bera fastidiatuago dago, nik distantzen eraso aldu dalako. Los que me siguen, Baina bera ez. siguen al destino. Ja! Ui! Ui, Wukon, ui, biokia ia. Ez dituzu posio, ez nahi ez bat. Esan nahi du, mana, soberan izan da. Klona zen, me cago en... No! Gutxigatik ez diot bota, me cago en la leche. Amaika bizitzaraz joan da. Bai, justo, no. Ia gutxigatik. No, la leche. Olakoak... Ja, pillu ematen didate. Gero ondako tango diru izaten itxerango dugu eta no, berriz gara. Creed en nuestro futuro. Jo, gutxigatik. Ahorita jartzen ditu nivelak eta no, venga, ditu, estén sin fijatu, que bueno. Ni Garenekin problema txotauka. Garen tanke da, Garen joan behar zarete a desgaste, nik uste dela oberena. Bai, baina... Nire Garenekin daukat arazoak. Ah, txarra da, ezta? Creed lo que yo veo. Ne, Garen, jode, zaila da. Hor egoteko dena banatzen. ¡Ataque, soldados! Vale, bueno, escritor. Vale. Orain bat eraman du. Ondo. Devolveré la Hemen daukatun beratu behar du. Shurima. Amatu escritor, me cago en la leche, Todos cabrolla. conocerán el nombre de Shurima. Bueno! Gainerik ustezina bilakatzen da gukon ikusten dudan. Vale, agur.
Caminamos un sendero de resplandor. Gutxenez erdi erraza da konturatzen noiz dagoen gukon ez zuregan etortzen. Bere kopia geldo, geldi geratzen delako. Bai. Nahi ala ez horrek... Iban nago dorrea botatzen. Joder, ondo, nien dago hemen pizkadorarekin burrukan. Enterraremos lo que Manara se ha zoak. perdido. Nire daukat ia mana. Perdón, lehenengo objeto hau baino gehiago da... Generación de mana. Garen, agapatu aldut. Ah! Lagundu! Garen, agapatu! Garen agapatu dit, oso ondo. Ondo. Endara ondo. Hemen. Vale, multia da. Jojo. Es que ez daukat inolako mana, osea... Gure jastu dago pizka bat. Una liada. Ba, erdian daukagu problematxo bat, Y hasta Nire ateratzen edit abantaila eta... Fuf. Orain ez zoaz, txo. Orain ez zoaz. desafía. Listo. Justo. Orain egongo bere ikusten ia. Minuto saiatu da. Ostia! Me cago en la puta. Zatu didate laguntzea gazu hori. Ez, que ez dut ikusi hor justo zegoen egon begiratzen zelan geratu den jugada eta hor justo despistatu nez bakatzen dengoen eta agertu da Rengar eta hil nau. Segura leche, ez konturatu. Ningún sacrificio es demasiado grande. Bueno, jungla lagundu behar du guztiei. Jungla ezin da. Azarko! Un enemigo. Jungla ezala Ha jolasten muerto duena un aliado. guztiei lagundu behar die. Egon behar da pizkat guztietara, bera ikusi zein doan txartuen eta lagundu. Hemen laguntza behar. Se acabó. Hala, Ondo doa. Gobernante pasako. elige su hora. Bano hemendik. Laguntza! Shurima no tolera Eman diot. Rengar daukatatzean! Ah! Que me diot. Shurima vive en mí. Se acabó. NSS. No? No, tope. Horrein kenduko duzu eta zure horrein kenduko duzu, bai? Egin dezaket. Cierre pasiva maravilloso, ¿no? Al desafiar a Shurima, Hostia. Zer Ah, baina, nuestra doblargun selección egiten nos naute. conforma. Vale. Ni daukaten mena da txikia. Joder. Bukon, ja... Arrabatzen badiozu Bukonen kopia, noiz ateratzen erabiltzen den kopia, ez da inzaila... Beraren kontra egitea. Somos los autores. Gainera hori distantzia egin dezakezun ez eraso. Hori iruditu ala ez, distantzia eraso ala izatea... Jodo, hau kiston abantaila da. De Shurima. Topean? Bai. Edonon. Ah, bai? Jode, behitu, osea, behin arrapatzen badiozu Bukoneri adibidez. Noiz botatzen duen kopia, Un gobernante egin dadeko zu dena. Racha de asesinatos. Hori gehi, ja...
Harrapatu Kindred! Edo, harrapatzen. Ningún Orain egiten dut aia, zen sacrificio dut Itali, ui, zete eman guzti bati. contemplar la ira del desierto. Ez dut harrapatu. No hay futuro sin Shurima. Ez dut harrapatzen, kontuz, baina. Garen edo harrapatzen, baina edo erroa botatzen zen, eta beza. Hostia, toca el maná, me cago en la leche. Berriro? Maná gabe, bai, joder, berriro, eske... Dirudiela ez tio, maná biltzen dut, azirrekin, Ai, putada txikitze bapa. Nuestra Destrucción. Joder, son dudan gure garen, ez? Mira gutxin ari dio. un poder milenario me recorre. A punto de ir. Bai. Da igual. Pegoia egin dute, jope. Nadie conoce la voluntad. Sí, lo sé, la emoción, a mí me pasaba cuando era chico. Markatzen dio, claro. ¡Emelina! ¡No! Ha muerto un aliado. Gertatu da hor. Hostia. Ez konturatu. Nengoen hor lasetas nez pentsatzen. Nire usuarekin nengoen eta... Ez pentsatzen nengoen, gauzetan pentsatzen nengoen eta horrelatu nez pizkata tontatuta. Egia esan, igual botatzen dut. Honetan ez, baina... Creed en nuestro futuro. Edo bai, igual bidatzen dut horreatik gutara. Da igual. Todos Gauza da, conocen el nombre de Shurima. Vuestra torreta ha sido destruida. Bueno, nik abantaila daukat nire pasiba, momentu batetan salbatzeko bizitza... Todos los ojos Engartatzen nos dena da, bera, miran. dagoela AP gabe, eta horren da justo momentu egokiena... Ha muerto un enemigo. Ya, harrapatzen dio. El legado de Shurima perdurará. Eso, hámelo. Un enemigo. Soy muy guapa. Tu equipo ha destruido una torreta. Hostia. Eso, Wukong. ¡Todos marchan! Hemen dakau garen txikitza bat, eskabatxako sekuntzen da. Gutxien ezin dut, jeje. Ondo. Gabilondo. Hor behan ondo, primero zoazte. Ikusten dugu zenbat zori egiten duak. Begira. Gero baukati da nire gauzak. Ez bakarritak da bat. Open osatzen ez da. Baina Ego ez da hori. Ia esan dau salduko dut jada. atirakan ez emendik. Muerto un aliado. Astu bere ditu. Wukong, hendik dabil. Gauzaz. Top, nivel errora, botatzen dudan dorrea. Uníos a mí. Y hasta Lagundu el erdian cielo. zuek igual, Bai,
Behar bada bai, zuek zuen lerroa pusatuta deko zuelako. No hay que cruzarse con el emperador. Se acabó. Nik beldur naiz, buken etortzea hona gonezio bertan. Nik eta pasiba deko da, inkorretu nahi kurbil dango da. Buko nortik dabil. Bai, hemen dago. Joaten bada bisatu mesedez. En mí. Nire da Gukon. Vale, primeran. Gorreo pikutara. Holan ja, erditik lagun aldurza ikusten. ¿Os atrevéis a enfrentaros a mí? Soy el amanecer de Ja pusatuta deko dela jonan leitek erdira eta lagundu herrian. Ez ditu behar da? Igual herrian ikintzen duzu. Hobeto, herrian jorri albo dut eta jokatzen dutenen herriko dorrea edo. Hobeto, nahiago gorde hau jarri baino. Dakizuenez, edo zuri eta beste hori, pasiba, dorreko pasiba hori denbora bat dauka, orduan ondo jakin behar da noiz bota. Ha muerto un enemigo. Se acabó. Garen. Ondo doa gure garen. Daude hemendik zututa. Hemendik daude. Desenterraremos lo que Ez, se ziurazki ja bakaratuko zuten. Edo alde egingo zuten, bitu. ¡Wow! Jugador del siglo. Hori trampa da, Jugador del siglo. y ha aumentado la grandeza. Los que me siguen al destino. Listo. Ale, nire super ultia. Bai, láser. Ahí está Kat. Kindred hemen dago. Esto es Rengar bala bera, kontuz. Venga. Aditu ez hemen irabil. Entregaos a su líder. Wow, kendu diot. Lol. Apurtuta nao. Eta nik hemendik. Rengar ez da zerrito, ez. Nada. Ja. Vive en su vida. Buah. Onda berrogeta sortzi bizitzarekin ies egin dut. Eta ia lertzen dugu bigarren dorrea. Saiatu botatzen, baina ez. Ez, saiatu naiz baina ia akatzen nau Heimer. Dorrea geratu da, 115 bizitzaz. La lealtad se premiará. Soy el amanecer de Ies egiten dut, enitas. Ah!
Ies egiten duten itaz, ez dut ureltzen zergatik, tío. Stay mid, vale. Los que me siguen al destino. Ja, egia da, gonentxa bertan kontrolatu naiz, pero un super counter de los buenos, gainera. Pronto nadie nos cuestionará. Hala, venga. Puseatzera hor. Puto kilo. Espera, voy a contribuir. En nuestras manos. Ole. Con tu... Atxera noa eta basera noa. Y hasta Hor daukat dorrea jarrita, bizkala bidera, dorretxoa, orduan. Hori mantenduko di hor pizkatxo bat. Denbora soberan, entzultzeko. Vuestra torreta ha sido destruida. Racha de asesinatos. Kamala hor tapatzen ditu zenbat kill eta, hostias, niz horretaz konturatu. Bueno, orain txertan konturatu, izan horrengorako... Dos. Ez que, beste kamera goian eskumatara jarrita eta tapatzen du denbora, minioiak, killak eta guzti hori. Garen konturatu niz horretaz. Venga, hau ya irabaziteko gula, Ya. Agarre bat. Utsi hago. Engaren mendik dago. Hemen dago gukon. Hemen dago daude dio, da guztia. Hilda nago. Bai. Se acabó. Se acabó. Rotxatuko dut, igual hilda nagoela eta ontsuko dut kamara Lagundu! Se kostaldera. acabó. Hortxo beto. Lehen kontratu nahi. Errenditu dira! Horretan! Aztirize, bez! Mierdetzen, tío, maestro. Jo, ba, denbora deko beste partia batentzako. Pizkatxo bat eta gero banoa gauzak egitera. Beste partiatxo bat eta gero banoa gauzak egitera. Bo, landa ere hemendik izango nau switch egiteko, nahi baduz. Emango dizugu joden ekipo. Ba, beste bina azeri gehiago zergatik ez. Aziri super ondo dago, jode, distantxaz joal izatea jodo. Esto una abantaia. Ai, joder, orain beltzez ikusten duze. Ekago, nazten zait, horrelako gauzak batzutan, barkatu. Burutik joaten zait. Kori utzi? Norda kori utzi? Norde Monter da kori utzi, si eski ni ez dakit estando de Conan lolean agregatuta. Bai, barkatu, beltzez ikusten duzu, berandu konturatzen izauzetaz. Retraso mentala deitzen zaio, askotan. Edo gehiagizko genoma bat baita ere nahi baduzue. Gehiagin gustuko duzuen hitza. Eta zire ez da bat ikusten, partide jokoan orokorrean, ez dira, ez da ia erabiltzen ez den jokolari pertsonei bat da. Ba, Ja. Primero, no. El mundo en una flecha. No, hori izan da lehen moto.
Nola gertu da lehenengo topa. ¿Y ahora? Ondo, ez. Jarri du Miz. ¿Yo a qué voy? Surima, ¿A mí? vuestro emperador ha Ez zuk ez, vuelto. bestea jarri kontrolatu dela eta jarri dela Miz, bera. Ah, justa de C, bestea, hostia. Ya. Miz hartu dute support edo, ez dakit. Support dago, jungla falta da, hostia. Es la que te conjunta. Wow. Hostia. Que... Buah, que... Buah. Zira hartu du azkenengoa. Ah, Sivana. ¡No! Aldatuko dugu ja. Beste ontara. Ba, ondo doan. Zuzenekoak, me cago en die. Hora, bai egin alditu dela ondo zuzenekoak. Me cago en la leche. Es el centro de la perrita conseguido y está ahí. Bueno, berdin du, gero Twitchen igual oraindik jende ez nago asko jarraitzen nire jarratxeriak orokorrean. Orduan hori izan daiteke. Eta hori deko da hortik jarrita Twitcheko, zein den nire Twitcheko kanala, baina jendea da. Eta Twitterretik bota dut, eta Twitterretik botatzen dudan bezain pronto Facebooketik ere agertu egiten da. Baina bueno, igual jendea zein du, astean zehar da. Orokorrean normalean egin dute gutegi bat eta orokorrean zuzenekoak larun batean egingo ditut, baina atxo ez nituen gogoak gaurkoak grabatzeko eta zenut tomar por culo, bihar zuzeneko bat. Las flies. Baielako, esaten den bezala. Hori, gainera bihar ditut oporrak. Gogo batzuk. Oporretan joateko. En Shurima convergen todos los caminos. Kriston gogoak. Nada, se voy a dar más su bi egun oporretan, me cago en la leche. Morrudo. Helduko zaizu garaia, lasai. Eso es un gallo. Bienvenidos a la grieta del invocador. Para los emperadores, lo esencial es el porte. 30 Para los segundos emperadores para lo los esencial es el súbditos. poste. Es que eres favor. Pues una paloma entra en un mar. Solo existe Shurima. El resto es Kaizo, un Renekton. espejismo. Vamos a Mi Renekton. imperio vive en cada grano de arena. Se han generado súbditos. I will dance. Ta ta ta. So bad, nice. Shuri. Los ascendidos guiarán la humanidad a la grandeza. Un poder milenario me recorre. A ver. Una palabra y acabaré contigo.
A ver, Naruto que me puede acabo prueba chiquis. Bai, gutxiago. ¡No! ¿Ya? Ningún sacrificio es demasiado. Joder, ya lo tira. Lehenekton gehiagi bota da hor. Pentsatzen zuen ezin zuela eta bigarlari atera ditut eta hor kaina. 3 pertsonaldi berean joka, ba, nabaritu egiten da. Naiz eta ez duten nire indar berbera, gaina gutxago dute, ba, azkenean nabaritu egiten da asko. Este mundo Txene, sartuko dudana da, ha de desmontar. hau, bat ere, demana. Ha muerto un enemigo. Nik ez dut inoiz penta bat egin. Asesinato doble. Nik bai egin dudalakoa ez du balio boten kontra, Nik bai egin dudalakoa dara noizbaiten baina ez penta. Asesinato doble. ¡Oh! Qué bueno. Mira, realmente. Ongi egi hasi gara nik uste. Vale, ni que ver. Trampa dado. Trampa chiqui de montarla. Bai. Vas a mentir. Iur! Vas a mentir, guaguas. Agurreneton. Vale. Se acabó. Itxoliko naiz berriz basea, ja total dirua ematen dit. Aprobetxatuko dut orain, dirua egin aldu dala hau. Gero ja, usatuko dut Racha de azberago. asesinatos. Neke... Abantaia txorra hauek aprobetxatu behar dira beti. Baina gehiago emango dit, bare, kontu zolan. Nadie conoce la voluntad del desierto mejor que yo. No, daukat mana regenerazio pizkatxo bat, daukat pizkaten... Ebolizia eraso pizkatxo bat gehiago. Eta daukat mana pizkatxo bat gehiago. Y ascender. Nik uste eso zer esaten nik denekton hau ez da la opziona. Todos Ha muerto un aliado. Timo bat daukat hemen. Timo! Captain Ja, Timo Service. Hostia, Lissin etorri da hona gora. Hori ez da ona, devolveré la grandeza a Shurima. Listo! Agur! Es que... Así... cheto. O sea... Txito pizkatxo bat dago. Jasi gara hemen behan. Kontuz, Aprobetxatu behar duzu, ba hori, akatzen duzunean eta horrelakoak joateko basera. Ez bestek ez izateko objetuen abantaiak. Los dignos no tienen cabida en la historia. Ez Lissin ezin du nirekin, chaval. ¡Woho! Ah, ese tío es un idiot, vale, iruditu zait baietz. Baina, jasaten duen ni hori jasela gehiegi. Pentsatzen duen aldu errariak. Vale, babestu du hor Lissin. Nik salbatu egin izan, haude nahiko jodiuta biak. Baina nik jodiatuago nago, nintze bat.
¡Wow! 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 Nuestras elecciones nos conforman. Ba, eta ondo egiten badut hemen be, egin dezakete. No! No lo sé. ¡Ahí, maguito de calle! LOL. No te a tu cosa, genial. Destrucción. Bostuch, Bostuch. Que me siguen al Oh, no. destino. Jo, baina aurreko batean egin dudan, joko justo zegoela, eieska, zegoela, Heimerdinger hori nola egin diodan hor, ¡zemba! Destrucción Hori izan enemiga. da, primeran. Primerako izango da hori, izan da hori. El poder del sol vive en su riva. Casi gasto, tanto. Segundo. Camina del desierto. Al final, las arenas nos reclamarán a todos. Wow, beste bat gutxiago. Joder. Ezin dute nire kontra. ¿Quién nos niega el derecho a ganar? Ihi! Ia, ia! Imparable. Agur. Ni ban ni joan hemen dioki. Ni ban ni joan. Ni ban ni joan. Takata. No! Ji kabroia, ezin nuen ezer egin, ez nukan habilitate bat bera bez. Justo. Ia. Zeren ez neuzkan habilitateak erabiltzeko. Hora hartuko dut. Eta zenbat dirua daukazuta. Ba, ja dauka... Ez ditute objektu kompletuak, baina... Creed en Un panteón. No me la líes tanto que me la estás liando. Pelo Pantheon. Por un pelo panteón. Buah. somos los Ha autores. muerto. Nuclear. Let's go. No, guk aldugula, Entregados a su vida, Hola. Hostia, orain iruditut hemen goian. perdurará. Hirurak daude. El puto pescado aquí me ha ganado. Se acabó una orden, pues que la junta te manda de... Ya. Ah. Sí, suba carrilera censera. Bai, Mejor dira hemen dagoenetara. No necesitas seguirme. Templa.
tío. Generará ofensas. Un enemigo. Uy. ¡Shurima! Antonelli, chico, digo, Se sorry. acabó. Ole. Muerto un enemigo. Muerto un enemigo. Herencia. Oh, qué campeón. Ya que lo tira. No, no ve. Mira, yo no miro, callada. Ni irudion daukat. Ba, orain badibidez momentu egokia da, aprobetxatzeko, bakeatzeko, eta... Nik ez dira dorrea botaren. Gobernante. Baita ere. Orain nire laguna egon da. Hora, geratzen ez nik eta dorrea botan. Desenterraremos lo que se ha perdido. Ai. Llega gatos tenía Villa. ¿Es ir al duco? ¿Es ir al duco? Uy. Una torreta. Me cago en... Desarrollo. ¡Ojo! ¡Wow! No, el puto prender. Bueno, vi mila diru daukat. Indijo. Destrucción. Eta hori oraindik ez dudala minasko egiten, Eta nik bakarrik daukat objektu bat. Nik bat eginda eta bigarren ardizka. Nik bakarrik bat. Caminamos Se acabó. somos los autores de la historia. Sortzi bi, no. Sortzi bi. Suéltalo, que no lo matamos. Ha muerto un enemigo. Todos los ojos nos miran. ¿Quién nos Esta panteón a ver tú. conocerán el nombre de su vida? Això... Tu equipo ha destruido una torreta. Desarrolla... Dios a mí. Toma ahí. Se acabó. Dominación. Hil nau, baina hil dut. Gusten dugu eta gusten. Ha muerto un enemigo. Mira, Gorrea! Que muy bien me cabe. Sin su rima. Mira, Gorrea risco han dado. Joder, pan. El tío se le evita, ¿no? Lising da, bueno. Demasiado grande. Mira, Gorrea risco han dado. Muy bien, pan. Alex. Exacto. ¡Soldado!
Zer gertatzen zaizu, Reneton, agertzen naiz eta ihes egiten duzu. Joder. Eskerrik asko. Salbatu dizutza. Así es, tío, joder. Beste gortu egiten zaigula. Joder, ihes egiten duzu. Baina ez... Bakarrik... Bai, orain egin dioz iztu putada. Jarri dut justo dorre, ahí. Ja! Bi objektu daukat, ja. Ondo, ondo. Azuk? Zuk! Objektu amaituak bakarra. Esaten zara? Gainera? Nola? Batetan. Ondio. Bateatuko dut horaz para. Indugu drago? Indugu dragoia, sí, ondo. Bai, eta beste daukagu orain. Los que me siguen, siguen al... Nuestra selección... Pues eso te kondo etorri zait. Racha de asesinatos. Los ascendidos guiarán Ai. Y la nau, liada. Ah, cabrolla. Verdad. El nautela. Hori ez dut, baina... Gehiei konfiatu naiz. Orduazte bai, rescate. Elefante a un nuevo que lo tira. Bai. Destrucción. Ah, pero este AD, joder. Bai, hemen gaude diru. Gorkoa bete diru, gorkoa bete diru. Joango naiz... Devolveré la grandeza a Joder, su erdira joango naiz, porque ya... Ezin dut ez ere, Vale, gera noa. Torreta ha sido destruida. Cuando respirar. El legado de su vida perdurará. Pero está conmigo. Oh, roto el panteón. Roto el panteón. El gato. De Shurima Ah, es es tú, mía. es que no... Como la leche. Ella queda. Ese es que no se torre. Mundo dormido ha de despertar. Jo. Soy el Esa es la once, amanecer de Shurima. De leyenda. Buah, no ves que esto es paliza, maten, Aniquilados. Ez badi errenditzen... Arraro izango da. La lealtad se premiará. Dekogu dana, oza, dana. El destino Pusatuta. está Arroia! Ezin dut.
un enemigo. Buah, salvato indio Thor, vamos, pero lindo. Conocerán el nombre de ¡Hola! sus dignos no tienen cabida en la historia. ¿Qué es torre allá? Ah, Destruido una torreta. a mí me dice que ¡Aún temo! Les abriré los ojos. no puedo decir. Hostia. Paseo amaitu da, hil ditut batzuk, primera, baina ya da txera joteko momentua. Ya, aquí tengo el Raneton este. Joteko barra. Vaya campeón de una y la fecha. Buah! Buah! Indiodan, locuroia. Timia s'aspira un urre. Oh! Conti Pantheon, Conti. Venga, va, no. A Malau, no, pero ¿de qué voy? ¿De qué voy? Joder, Pantano, vuelta ahí, Vos ahí. Errenditu dira, eskargi zegoen, errenditu zidera. Justo un partidazo bukatzeko. La Austria. La hostia. Hau izan da... Elegante, eh? Buah. Ui, igo dut nivela azirrekin. Eta nire inbokadorearekin. Ez dira dago, beste nire dago. Joder, primeran egon da. Ez dut diru, osea, diru gehien egin duena izan da Pantheon hor 13.000, nik 9.000 bakarrik. Joder, que Azir está roto. Así de simple. Azir está roto. Dio... Beitu haiek, diru gehien egin duena izan da 6.000, osea, 6.000 berreun. izan da partida oso ona. Ba, bueno, besterik gabe gaurko zuzenekoa, espertzen nintzen ezatxo, esan nuen ez nituen ez gaurkoa grabatzeko, ba, zuzeneko egin dut. Bihar Cruzadekin, eta orain hau YouTubera igoko dut, bueno, bire igoko dut, hobeto esan da. Orduan hemendik denboralitxo batera ikusgarri izango duzuela lagunok. Ez put guztok esan duzuela, eskerrik asko espensotero horregotegatik gurekin gaurkoan. Entlaten igarri esan da, eta gustora, gainera, gustora noizean behin hau egitea. Penaz ez dira egon hiru pertson, beraz ez dut bizarra egin gomen zuzenean. Horretan libratu naiz, gutxienez. Eta, ba, besterik gabe. Hemen bukatutxak emango du zuzenekoa, zeo zer esan nahi, agurtzeko edo? Aio!